guztiei, Eusko Ikaskuntzaren mainguru berri batean zaudete, hemen, Radio Vitorian. Gaurkoa maingurua euskaraz izango da, euskara baita gaia, euskara da nire aukera. Hiru gonbidatu estudioetan eta hiru neska gurekin. Eta beraz, hasiko gara aurkezpenekin. Zurine Belez de Mendizabal, euskara da nire aukera tailerraren tutorea. Zurine, Gabon. Gabon, bai. Zer da euskara da nire aukera? Bueno, berez, Eusko Ikaskuntzaren gazteria saietik abiatutako tailer bat izango litzateke, hiru lurralde desberdinetan burutu duguna, Gipuzkoan, Araban eta Bizkaian egin da. Eta, bueno, asmoa zan hiriburuetako euskararen errealitatea ezagutu, baina baita lurralde bakoitzeko herri baten realitatea euskarari dagokionez. Ezagutu ikerketa baten bidez? Bai, ikerketa bat egitea, hala ere beti ere hau izango litzateke ez da izango gauza zientifiko bat moduan planteatuta, izango litzateke gehiago, gero hausnarketa batera edo eramango gaituen ikerketa bat. Portzentaiekin eta jakiten zenbat euskaldun, zenbat hasi euskaldun edo zen olako ikerketa? Ez, berez gehiago izan da behatzea. Behatu entzun, jenteak nola hitz egiten duen edo, zein dan bere lehenengo hitza erabiltzen duen naturaltasunez gaztelanea edo erabiltzen duen naturaltasunez euskara. Eta gero badakiten, uste dugun badakigula leku baten eta errealitatea bestelakoa dan jakin, eta pixkat. Eta dago emaitzik? Hombre, emaitzak zehatzak ez, baina pixkat egon gara orain dela azaroaren 13-tik 15 bitartean aterpetxe batean da konklusio batzuk ateratik. Eta lurralde bakoitzean daude partaide ezberdinak. Arabako kasuan zenbat zarete edo zenbat diren? Nirekin 10. Ez 11 barkatu. Araban? Hori da. Baina, Arabako kasuan ez dira bakarrik arabarrak, daukagu Gipuzkoarra, daukagu Nafarra, daukagu... Eta bi adibide ditugu mai hontan ere bai, ezta? Blanca López de Juan Abaz eta Julene Maia Abasolo. Julene, Blanca, Gabon bioi? Gabon. Beraz, Araban egin duzuelan, ikerketa hontan Araban. Hori da, ni Nafarra naiz, baina hemen ikasten ari naiz, hemengo kampusen Gasteizen, eta orduan, irakasle batek komentatuta, interesatu, eta lan honetan sartu nintzen, ikerketa behaketa honetan, eta hori orduan Gasteiz eta Aramaio ingurun ibil naiz ni, Arabako talden sartuan nintzen lagoaz, eta hori eta Zurinek erran bezala, gazte hartin muitu gara, eta naturaltasunez, lehenbizko hitza zein ateitzen zitzaien ikusi, eta gero, eta nola ibiltzen ziren, euskararekiko zei jarrera zuten, eta... Esan duzu, Aramaio, beraz, azkenean bakarrik ez dira hiriburuak izan? Ez, hori da, provintzia bakoitzin, hiriburun ibil gara, eta gero herri hautatutako herri baten. Aramaio, euskaldun gehien duen herria, printzipioz? Printzipioz, bai. Bai, eta gero zeuelako beste atal bat ikertu behar genuela euskalkien atala, eta egon ginen pixkate pentsatzen Araban zein izan ziteken, eta igual dukize zakena holan euskalkia, Aramaio zala horregatik ere bai, euskalduna bai, eta baina euskalkia zekoena. Nongo euskara, hitz egiten dute Aramaion? Nazte bat? Bizkaitar, bai. Bizkaitarra. Ez daukate oso definituta. Dago, Aramaio ere horretan dago mugan, ez da? Bai, hori da, Bizkaia Gipuzkoa hor dago. Beateka, edo ikerketa kasu hontan, ez dakit, esaten dugunean, ikasi edo jakin nahi zenutela nola zegoen egoera euskararekiko, eta ez dakit, badakit emaitzekin berriz galdetzen dizudala, baina ze ondorio atera dituzue edo egindako lan horretan. Araba mailan. Ni adibidez Gasteizen ibili naiz batez ere, Aramaion Blanca, orduan
Bino, adibidez, ikastola batera joan ginen, Mendebalde zeneko ikastola batera, eta erran bezala gaztekin ibili ginen ez, gaztik behatzen, orduan horiek 17-18 urte tarte hortakuk ziren, eta orduan klase baten sartu ginen, eta horixe, begira ez, ni lagun batekin joan nintzen, eta lehenbizko hitza zein zuten, eta, alde batetik espero genuen ez, gazteizek beti fama hori izan du ez, euskara gutxia ditzen dela, entzuten dela, eta orduan espero genuen, baina nahiko gogorra izan zen, ikustia nola erdaraz bai itzentzuten, gazteleraz, gelitu gabe, irakasleekin taola euskaraz orduan bai, baina beti hezkuntzari lotuta ez, irakasleri bakarrik euskaraz, bertzela lagun artein beti erdaraz, eta gainera, batez ere nik joan den asteburun adibidez, denak ekartu ginenean, azpimarratu nuen konsideraziorik bat ere gabe aritzen zirela denbora guztan gazteleraz, euskararekiko konsideraziorik gabe. Orduan, kontzientziazio maila oso txiki ikusi nuen. Erabilera, beraz. Eta erabilera ere... Mendebalde, kasu hortan, bakarrik, Gasteizko kasuan bakarrik Mendebalden ibili zinean, ala, beste leku batzutan ere? Ikastola hortan bai, eta gero denda batzutan, denda ezberdinetan ikusteko iaze, harrera nolakoa zuten ez, eta ibili ginen adibide horietan denak erdaraz ari ziren, ez egiten euskaraz, orduan, horixe. Dendatan, harrera beti erdarazkoa. Aramaion sorpresak izan ditugu zeren, eta Gasteizen genekien gutxi gora bera, euskaraz gutxi egiten zela, baina Aramaion, Zurin eta Bio joan ginen institutu batera, Arrasateko institutora. Arrasate du izena? Ez, Arrasaten dago. Arrasaten dago. Aramaioko biztanleria dau, baina... Hemen bakarrik ez daite zenbagarren maila arte. 12 urte arte, bai, eta eroia mugitu behar da. Bigarren hezkuntza ja kanpuan. Eta sartu ginen klase batean, historiako klase batean, eta gure ustekaberako haien artean gaztelaniaz, irakaslearekin bai euskeraz edo euskainolez, holan erderakadak sartzen, baina bai ezakite moda kontua den gazten artean, baina euskara gutxi egiten da. Aie jakin badakite, ze askotan familia badakigu euskalduna daukatela edo, eta erabilera bastante gutxi, egia esan. Bai, gero ondorio estatu duguna izan da, beste behaketa batzuk egin da, Aramaion adintarte baten gertatzen dela hori gehien bat oso euskalduna dela, eta 12 urte azpikoek euskaraz egiten dute, eta hori giti gorakoek ere bai. Baina, badaue adintarte bat gaztelaniera jotzen dutela. Eta horian beti pasatuko. Gazteak direnean. Oso gazteak direnean. Gero barriz haien itzultzen dira 20 urte beteta gero. Hori da, bai. Hori ondorio estatu dugu. 25, 26, gehiago. bai. Zeratu genituen ere kuadrillak, Aramaioko kuadrillak, eta bai, harrigarria zen, jende guzti harrian euskeraz, seme alabekin euskeraz, baina gero gazteak haien artean, ez. Kuadrillak eta gaztelanierazko joera zeukan. Eta hori lotuta daudela Arrasaterekin, beti Arrasateren inguruan hitz egin dugun, pensatzen herri handi bat dala, baina herri euskalduna, da hango esperientzia komunikabideekin ere aintzindaria izan da, baina Arrasaten ere, hau gertatzen da. Bai, zalantza barik. Bai. Eta uste duzue datu hauek alderatuz Bizkaiarekin, Bilboko esperientziarekin eta ezberdinak izango direla? Oso ezberdinak ez ziren izan, ez? Hiriburuak egin alderatuta, hori da. Julenek esaten duena, ez dago kanparazio, ezberdintasun handirik. Herriakin bai, beraik markina egin dute, eta markinakin alderatuta Aramaio, adibidez, hombre, ezin dira beste alderatu, ez realitate desberdin niralako, baina, bi herri dira eta bi herri euskaldun, ez da? Baina bai oso desberdina dela. Han gazteriak euskaraz egiten du ere bai? Han bestelako arazoa daukate. Gaztelaniazia ez dakitela. Arazoa nahi dut esan, komunikatzeko komentatzen zigun beste tutoreak, iratxek, askotan erderaz nola komunikatu ere. Zailtasunak. Bai. Alde batetik, desabantaia, kanpokoekin, bertakoekin,
ez daukate behar hori gaztelania hitz egiteko, edo, bueno. Beraz, gezurra diruen arren, Araban gazteria ez da euskararen bultzatzailea. Entzuten baldin badegu gehiago euskara azkenengo urtetan, agian da familiaren kontu bat, edo umeekin egindako lana, gaur egun bagara arabarrik gure semei euskaraz egiten diegunak txikitatik jaio direnetik, hori aurrera pauso bat izan da. Hala ere, dendekin nire impresioa da askotan ez dakigula dendariak badakiela euskaraz ere baina esan duzu galdetuta ere erraldunak zirela. Bai, aldi berean hori ere aztertu nahi genuen, ez? Ia lehenengo hitza zein zuten, baina gero igual zukerran bezala ez, igual bazekiten ez eta lehenbezko ordara ohitura zerabili, igual bazekiten eta ez. Aritu ginen hasieratik euskaraz taula eta etzekitela. Dato kalean adibidez badago tabernari euskaldunik edo estankoak badaude Gasteizen tabakoa adibidez euskaraz erosteko, baina askotan bezeroak ez daki hori, ez da? Beraz, betikoan, erdaraz eskatu. Bai, hori da. Ez denda gutxi batzuk izan ziren, ez? Orokorture. Claro, esaten dugunago fiskate nahi genuen ikusi, realitate bat ezin gara zentratu, 10 gazte gara, oso denbora gutxikin ikasketa ditugu, azkenean egin dugune behaketa be izan da mugatua izan da, bai agian sakontasun gehiagokin egin beharko litzateke, baina besta ez denez helburu zientifiko bat egin egin, fiskate realitatea ezagutzeko, ez? Hasi gera... Bai, arbitraria. Hasi gera esaten zer den euskarra da nire aukera. Eta hori dela eta ikerketa honen inguruan hitz egin dugu. Baina hau ez zan ikerketa bat egin eta kitxo. Ez. Bueno, ez. Piskat da gehiago hori hausnarketarako bultzatzeko datuak hartu eta danok mankomunean jarri ikusi beste lurraldetan zer gertatzen zen eta zer egin dezakegun agian pentsatu edo zeinena dan zeinek aldatu behar duen hori galdera asko irten dira eta erantzuna topatzea ere ez ginen irten handik mundua konponduta hori. Esaten duzu topaketa horretan. Bai, hori da, topaketa horretan. Eta ze galderak atera ziren? Plazaratu pizkat. Esate baterako gure kasuan ikusi dugunez, gazteak ez dira izan erabiltzaile handiak euskararenak, edo ikusi dugun kasuetan mintzat, zelan sustatu euskararen erabilpena modu natural baten beti ere. Ez inposatuta ikusi dugunelako, kasu askotan hezkuntzarekin bakarri daukala zer ikusia ez, askontzako bakarrik hori da. Beste modu batzuk bilatu beharko dio zirela, eta horren inguruan hori izan bat. Eta gero bertze ondoriotako bat adibidez, gaur egongo hezkuntza sistemak euskararen erabilera zola inondik ere bermatzen. Orduan, zurinek erran bezala irakasleiri bai, baina horrekin lotua bakarrik, baina gero naturaltasunez eta lagun artean, pentsatzeina, karazekia. Hemen, ni betire gaztetzari nahi kasu honetan. Gazteizen gainera pasatu da hori topatu dian euskaldun asko ikasleak, kanpotik etorritako ikasleak. Zan dira, Gipuzkoarrez hitz egiten zutenak, eta bai, euskara, zu adibidez ibili zinen Blanka, ez, kampusen. Bai, unibertsitate ondoan, eta bai, horre, euskaraz egiten zutenak, argi eta garbi Gipuzkeraz, edo Bizkaieraz egiten zuten, orduan, etzien hemengoak. Bai, gero ateratzen bai, inmigranten kontua, bai, euskara eta txorritarrak, aber nola moldatu, baina, gaiak planteatu bai, baina gero, erantzun edo... Dain, zabala, nik uste dute... Eta jende asko... Bai, eta gero ari ginen hori, ez, termino batzutan Euskal Herri mailan eta nik uste dute zentratu behar dela tokian tokiko ekimenak egin da, eta ez bagarela hortik abiatzen, gujun ginen, eta lehin du ginen, bentsat hiru lurralde hauek nola bai konpontzen baina. Bai, zinezkoa da, bakoitzak bere goera du, eta, eta hor den bakoitzak ere bere esperientziak, eta, ezin da holan modu egoera bakarra izango baliz bezala. Ez da berdina Gasteizko egoera, edo Elgoibarko egoera, eta, hori, bai, jakiteko, horrela dela jakiteko behintzat niri balio dit. Ez jakiteko, euskaren munduan, 11 realitate daudela. Eta, esango zenukete, adibidez, Gasteizen euskararen erabilera hilko beharrean jaizten dela?
Nik egia erran ez dakit lehen ze maila zertan zen, baina guain adibidez, oen momentun ez du, bakite, etorkizuna hundik. Bertako zela? Gazteagoa zinenean eta kuestatik ibiltzen zinenean, eta gaur egun ibiltzen zarenean, berdin, gehiago, gutxio? Ostegunetan bakarrik? Ostegunetan bai, ostegunetan entzuten da asko, baina zergatik, esan dugunagatik, kanpoko jendea delako bai. Baina eta batzutan ere, bertakoak, euskaldunak garenak ere, egun hori aprobetsatzen dugulako, ez da? Hori ere gertu daiteke. Bai, hori da, bai, mintza praktika egiteko. Baina, bai, nik uste dut Gasteizen, euskaraz hitz egiten dugunok konpromezu bat hartu dugulako dela. Ez da, naturaltasuna nolabait igual galtzen da ezakit, nire militantzia, bai, hori da. Eta aukera ere ez duzu ez naturaltasuna zereteko edo zeinekin, ez? Hori da. Ordua, euskalkirik ere zaukagu. Eta bertsolaritza, adibidez, harrigarria dala ze gertatzen ari den gazteekin, bai eszenatoki gainean daudenak eta bai publikoaren artean daudenak. Hori zer da orduan, salbuespen bat, irla bat? Jaia. Horrekatzu. Bueno, dire bai, bai. Jareko aitzakiare bada hori minio. Ez dakite, bertxolaritza azken urteotan gainera zaletu hau nitzez, ateratzen ari dira, eta orduan hori adibidez, oso importante ere ditzen zaila euskararen jarrera aldatzeko edo zaletzeko, ez? Euskal zale, ez dakit ba. Hogei urte inguru dituzte bertsolari asko eta asko, eta finalera altzen ari dira, Bai, hori da. Una iturriaga igorre lortzata, zeltasunak izaten ari dira lehenengo postutan egoteko. Bestentzako eredu badia, zoriona. Bai. Baina salbuespena, ez duzu beste horrela, ez dakit, argi tokirik ikusten, pizkat baikorra izateko, eta gizune behira. Bueno, ez dakit. Hombre, nire... Pensatzen ere zer egin daiteken, edo nola... Bai, hombre, bai izan daiteke adierazgarri baina karo, jarraitzen duenak adibidez bertsolaritza, baina berez duenak egiten euskaraz bere egunerokoan, berdin da bertsolaritza jarraitu edo Ameriketako talde ingelesa jarraitu edo. Gustu dute zerbaitetarako balio duen bitartean, zorionekua, baina norberaren esku dago erabilgarritasun hori eta ateratzen ere kontzientziarena, bai. Pizkate importantea da hizkuntza gutxituekinko kontzientzia bat izatea eta balio positiboak gehitu behar ditugu kontzientzia hitz horretara. Bai, hori da ez, euskara izatek ze aberastasunak hartzen digun eta zer denez. Sortea daukau, ez? Elezkuntza bakarrik gero hori da ez. Guk hori da, bizkuntza izateko aukera dugu, gainera gero euskaran kasunez, horrek ere kultura, ekartzen duen kulturare, telezkuntza bera bakarrik. Baina hori 14 urtetako neta mutil bati azaldu, esango dizu, ze kontatzen dit, honek, hau akademikoa da. Bi hizkuntza ikasi behar ditu dela azterketa ganditzeko. Hala ere, bai, hori esaten genuen, ez? Aisialdia bultzatu behar dela euskeraz, ez euskera ardatz hartuta. Izan, adibidez, bagoaz zarautzera surfe egitera, baina surfe euskaraz egiteko aukera daukagula erakutzi. Edo bentsatolako ekitaldiak euskal giroan bizitzeko, ez bakarrik izan, bertsolaritza edo zentratu holan, bajun gaitezkela mendira eta gaina euskaraz hitz egin, eta badagoela ikastolatik kanpo atara eta bizitzeko modu bat, ez? Hori garrantzitu ikusten genuen, aisialdia bultzatzea. Baita horrelako talde batzuk, herri batzutan eta gero hiriburutan ere badirela komentatu genuen, oainen ez ongeretzen... Egoi barren zeudela, kuadrillategi ekitasmoa dau, dala, gazteak, horren gazte, edo gazteagoa direnen taldeekin elkartzen dira, eta ikusten dira, aisialdia euskaraz egin daitekela. Badakizu hemen, Gasteizen arrakastatsua dela, mintza laguna. Eta... ustet partaidetza handiena duela
badaude hiri eta herri ezberdinetan ekimen hori mintza lagunena eta partaidetzarik handiena Gasteizen dela. Euskal Herriko handiena. Bueno, positiboa. Bai, oso positiboa, bai. Ostekoa. Zubazenekin, Blanca. Nekien, hori, gain arrakastatxua ez zela, nekien existituen zela, baina, bueno, alde batetik logikoa iruditzen zait arrakastatxuena izatea hemen, zen eta behar bada, leku gutxiak daude, ez, euskaraz mintzatzeko edo, orduan, bueno, ondo iruditzen zait. Olako jarduerak eta ondo daude, bai. Bueno, eta gero badago ere beste gauza bat, gaur bertan irakurtzen nuen berri bat, agentzietan nola banatzen dugun 24 orduak zer egiten. Zeintzuk diran, gure zer eginetan zenbat egiten, zenbat lan egiten, zenbat lagunekin, zenbat geure gorputza garbitzen eta bar. Eta bazegoen hor tarte garrantzitsu bat zala komunikabideena. Gero eta gehiago erabiltzen dugula denbora, prentza, irratia, telebista, internet, bueno, komunikazio ezberdina jasotzeko. Hortik, ze ikusten duzue? Adibidez, ikusten duzuen Euskal Irrati Telebista erakargarria da gazte batentzako? Nik ez duten ikusten erakargarria da askotan erabiltzen duten, bueno, izkera modua, edo ez dela natural ikusten. Eta Euskara aldetik hori, nik ez da gero gazte bat entzako, karo hori ja izango da programaren arabera, baina orduan zer natural ez zer esan beharko zuten, edo nola esan beharko zuten, super handia eta horrelakoak edo? Ez, baina batzutan fortzatu ikusten da esaldi batzuk, ezin dituztela erabiliko inoiz, eta geratzen da oso jasoa bezala, eta errizkera igual gehiago hori naturaltasun puntu hori ematia. Bai, hori da. Bai, adibidez batzutan, eta ni harritua ez, esaldik zen luzeki jentzu zen, eta zu ez zer ulertzen, ez dakizu zertaz ari diren, gainera euskaraz ez... Baina ze saio eri buruz ari zarete, informatiboa, bai, hori da ez dakit. Nik batez ere hori ikusten dute, esaldiak haitz luzeki jentzu zela, eta orduan azkenen gainera euskaldunak normalin beti nahiko motxak iten jugu esaldik ez, eta hori zer orduan azkenen galtzen zara, baina zertaz arezuna. Eta hori azkenen ez zezu atxegina ez, iten hori. Nik ezin dute zure ez zara ikusle. Nahi zuzu telebiztatzalea orduan. Baita lere batez ere gure behaketan prentsa eta aztertzen egin gara ez telebizta orduan. Bai, gehiago dugu erraitekotan. Arrasagoa da telebista piztea egunkari bat erostea. Bai, hori bai, zalantzabarik. Orduan, ez dakit, nik etxean ez daukat gazteriaren referentziarik, ez da, baina umeak dira, eta badidez ikusten dute astero ohitura bezala, goazen, uzet. Bai, hori egon ginen izketan horren gainean. Baina nik adibidez ez dut. Oso txikia dira. Nahi dute bederatzi urte. Ez dago horrela referenterik gazteentzako, zerbait denek ikusten dutela edo, bueno, badago referente bat asko entzuten ari dela azken bolada honetan, ez? Baia zemanitako ziklao eta gauza hauek, tuneauz eta ez dago referenterik euskal, ez da egit. Ez etot, zanez. Ez dakete guazemank eta... Guazemank adibidez, gero gontzal ere... Guazemanken behintzat bakoitzaren izkera mantentzen edo zaiatu dira, eta nikor... Bai, guazemank adibidez, oin dela, azken edizio noain zemagarrena segoten ezakera. Aurreko edizioan, bueno, ezakin don irakurren unik Euskal Telebistako programarik ikusien atzela eta arrakazta hundien zantzuena. Igual hori bakotxak bere euskal erabiltzen zuela. Niretzako da oso aberazgarria, askotan zentratu gara hain ganontzat egiten eta erarrotza egiten zaizkigula beste euskerak ere. Belarria egiten juteko bentsat ulertu dut. Beraz, ez dakit, hor daude kontraesan batzuk ez da, euskaldunok egiten ditugunak, adibidez, orain berehala izango da Durangoko azoka, gazteak ikusten dira. Bai. Euskal kulturaren inguruan, edo izango da tabernen inguruan. Hori bai, gero montatzen dana ostian. Baina orduan, azokan sartu euskaraz egin, eta gero tabernara joan, eta arderaz? Igual olako itzorduetan gero mantentzen euskarazko
jarraitzen dute euskaraz egiten, baina gero benetan eguneroko bizitzan. Hemendik ez dugu nahi esan kuadrilla berdinak, denak egiten duten ikerderaz. Hori beha esan behar da, ez? Baina ez dakit. Agian alakoetan edo bertze txapelketa da doa zenean egingo dute euskaraz, baina agian irtetzen dira urrengo gunean eta hori karo, hori ja talde bakoitzaren araberako eta pertsona bakoitzaren araberako. Beraz, ez dakit, margotzen didazuen etorkizuna nahiko beltza euskararentzako. Ez, hombre, nik uste lortu behar duguna dela hori kontzientzia berpiztia eta militantzia hori berreskuratzea. Gurasuen edo lehen zeuen egoera txarra zan eta nola baiteko militantzia zeuen eta hori dana dau, bueno, baina bere garaian debekatuta zegoenez, bazegoen hor motibo bat. Hori da, gure hizkuntza debekatuta. Orain zen izan daiteke motiboa. Guztiz kontrakoa. Hor eztabaidan aurreko gunean atea zen neska batek esaten zuen katastrofearen alde zegoela, ez? Militantziaren kontra. Eta bueno, hori behintzat niri hausnarketarako bidea pixka bat jarri induen. Eta, bueno, badago denetarik, hau da, egia da hori, lehen, derrigortuta zegoen eta jende asko nahi zuela hitz egin, ez? Eta orain behartuta maten du justu kontrakoa ematen nahi dela. Orduan, bueno. Bilatu behar dugu oreka. Baina nun? Hori kalean bilatzea oso zaila da. Baten batek bultzatu beharko du. Nik uste norbera ez da dela bultzotzen. Nik uste dut hortan importantiena kontzientzia ziua dela. Orduan, hortik hasi behar dela, gero jenek ikusteko euskaran egoera zein den horren berrire marko litzatek edo, ez? Ikusteko egiten jo ez zela eta beste gauzatxo bat, ez dakit, agian zuek ikusi duzue edo somatu duzue, euskararen inguruan neskak dira protagonistak? Mutila baino? Hemen hiru neska daude, Eusko Ikaskuntzaren barruan uste dut langilegoa gehiena emakumezkoa da. Bai, izan daiteke. Izan daiteke? Ez dakit. Esan da, ez dakit kanpusean. Galdera hori. Baina esaten dute gaur egun unibertsitatean neska mutila baino gehiago dela. Egon, bai. Edo euskararekiko grina berdin dio. Ez da sexuaren arabekoa. Ez da. Ez dut uste, nik alaben pena ez dut ikusten ez. Hori da. Bueno, hemendik aurrera, orain, zer egin daiteke edo behintzat egin da hausnarketa eta hausnarketa egin eta gero, zer? Eusko Ikaskuntzak zerbait bultzatu nahi du, utxuneak bete nahi ditu. Printzipioz, nik ez dakit beste honekin lotuta ekimenik egingo duen, bai egingo duguna da, dana jaso dian ideiak dana bildu txosten baten, eta edo eragilei bidali, edo interesatzen zaienei, eta haiek ere euren partetik jartzea. Entzulek ere pentsatuko dute, Eusko Ikaskuntza, zeharraroa den gaur, gazteriari buruz hitz egiten eta gazteekin hitz egiten eta bertako langileekin gazteak, Eusko Ikaskuntza bera ere duen irudia gizartean agian ez da benetazkoa. Eusko Ikaskuntza, ez dakit ilustratuen instituzio bat, eta kaballeritos azuit, eta zolakoak, eta barruan, gero barrutik ez da horrela. Langilean larogeia, bazkideak beste gauza bada, baina langileak gaztiak. Eta gero aparte 2007 urtean sortu zen gazteria saia. Irudi hori aldatu nahi duela. Eta pixkaduna bazkide berriak egin eta gaina gazteak izan daitezela. Ekimena bultzatu, baina gaztentzako izatea. Gaina erakarri nahi ditugu eta, tailer desberdinak egiten dira. Zer nolako aktibitateak izaten dira? Azaroan 18-tiko gira kongresua izan da. Eta egin da kongresu paralelo bat. Bertan gazte foroa deitu zaio, aurreko kongresuan egin zan, eta egiten dana da, jarraitzen ditu ardatz berdinak Eusko Ikaskuntzaren jarritako ardatzak, baina
unibertsitateetako ikasleek aurkezten dituzten lanekin. Beraiek dira protagonista. Kasontan garapena eta... Hori da, bai, justizia, bai. Gero, bueno, badago aztarna ekologikoarekin lotutako beste tailer bat, aurten bigarren aldiz egin dana, dala, bueno, pixkate aukeratzen dira bi ikastetxe edo bi leku desberdin eta han, ez da, energiaren erabia zer nolakoa dan, edo birziklatzeko itura daukaten, bueno, pixkat dena ikusi eta ondorioak atara pixkate gerora zer hobetu daiteken gomendatzeko zentroei. Gero zer gehiago, aurreko egunean egin zan Donostian bai. Gipuzkoako Foru Aldundiarekin batera, baina parte hartu zera bakitzen duzu, Blanka egon zan parte hartu. Bai, gazte foro bat antolatu zen hor kursalean, eta, bueno, zakite berrogei gazte ibili ginen, pizkat Aztiker enpresak egindako txostenarekin aitzaki, pizkate... Bortxakeria eta politikaren inguruko ura Markel Olanok aurkeztu ditua. Hoize. Bueno, emaitzak izan ziren hori, gazteok oso individualistak ginela, politikarekiko inolako gertutasuna edo, ez? Orduan, horri buruz egin genuen, egun osoan, eta mai oro bileta, nahiko... Eta, bentsate zartzen da gaztien, edo ardurak edartagatasun hori, ez? Betetzeko nahi horrekin gazteria zaila. Ondion gaztia da, bera bai, 2007 bakarri da, martxan, bueno. Ado zaudete, gazteria nahiko individualista da? Gizartea bezala, gerotare, ez? Baina hori ez da nire ustez gure politikarien erruz, baizik eta globalizazio edo teknologia berrien eragina, ez? Azkenean, gero eta gehiago sartzen gara itxian, daukagulako ordenagailuan. Baina hori batzuk. Bai, dudarik gabe. Baina orokorrean esaten dut. Ni ez da edan individualista, nik bai norberan, nik ustot individualista igual bai, baina zentzu honian be bai. Nire garapen pertsonala bilatzen do, nire... Eta gero ikusten zan ikerketa hortan adibidez, politika gaiekiko igual bai dala garela, pizkatu rutitik ikusten ditugu politikariak, ez gara nahazten politikariekin, baina gizarte, ez dakite, gobernuz kanpoko erakundiekin, bai, herriko gaztetxeko asamblean sartzen gara. Hor dau desberdintasuna ikertetakoan. Batzutan kontrasana ematen du, ez da? Batzutan hori, individualista ze puntura arte. Garen, ez? Igual herriko gauzetan bai murgiltzen gara, baina politikan ez du jaken nahi ezer urrutik gauza bat ala. Ez gara sentitzen, uste, olako konklusioa izan zen, hori, ez garela sentitzen igual identifikatuta, dagoen politika sistemarekin, edo gure arpaso dako bai balio duena, gure txat ez da, orduan, landu behar dugu, gehien bat auzotik edo auzoetatik hasi behar gara ardura hartzen, ez, gazteok, nolabait komprometitutaz sentitzeko eta ardura hori izateko, ez? Eta berdin euskarakin. Horre, euskara gizarte, hitz egiten ari garen gizarte horretan, ni, ez ditut bolada honenak ikusten euskara bentzat, hizkuntza bezala, zergatik, beti jende askorentzat alegin bat suposatzen du, eta ez dakit, gizarte honetan gauza errezak gero eta arrakastu, edo gauza errezek gero eta arrakasta gehiago daukate, ez da? Eta utopiak eta horrelakoak iruditzen zait orain dela 20 urte bazu dela gehiago gizartean, ez? Oraingo gizartea ez da oso asimilatu egiten dugu dauena, eta alere, nire adibidez euskara ikastia batzuk, zakitaien batetik gotxi batez ere ez, alegin handi bat ezala ikusten dute ez, hori ikastia minio. Gaur egungo hezkuntzan txiki-txikitatik ikasteko aukera duzu, orduan, gero ez dut ulertzen nola, 18 urtetako gazte batzuk adibidez, ez diren gai esaldi bat, nahiko zakin naturaltasunez azteko, eta gero grabatu gabe eta eiteko orduan nor. Askotan
ez dakitelako euskaraz egiten, baina ez bakarrik 18 urtekin. Ez da 8rekin edo 12rekin ere. Esan nahi dut. Ama hizkuntza ez bada, edo ikastolatik edo eskolatik kanpo ez badut erabiltzen, oso zaila da gero euskaraz ondo egitea. Ja, minio, hortaz, nire ustez kasu hortan ez da batzuk alegin handia edo batzuri alegin handia suposatzen diela hori ikastik, baizik ez dutela interesik edo kontzientziazerik ere, edo zakit, bai gauza ez dutela, bai ez dute egiten orduan, ez da alegintzen direla minio ez dutela lortzen, baizik ez direla alegintzen ere. Bai. Nik uste hori dela gertatzen dena. Ja, frustratu moduan eta hori gertatzen zen niri adibidez umeekin, gurasoak erdaldunak izanik eta klase berdinean egonik, bi umeak batek oso ondo egitea eta besteak oso gaizki, orduan esaten dezu. Hau nola da posible. Bera ere, paso egiten dula, edo... Azkenean inguruak, ez? Bai, etxean ez diotela inolako garrantzirik ematen, edo... Bai, eta gero, azken asteguru honetan, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako taldeak elkartu ginean, komentatu genuen bertze gauztako bat izan zen, adibidez, zergaldun bat edo euskaraz ez dakien bat, euskarazko batekin, ez barkatu, euskaraz badakiten bi, bai, ez dakit, konversazio bat ez dakien ari direnean, batek erdarara jotzen badu, orduan euskaraz ari denak, hasieratik euskaraz ari denak, erdarara joko du azkenen, ez? Orduan, hori ere komentatu genuen, azkenen, gure arten ere euskaldunan artin edo ezain euskaldunan artin, erdarak irauzten dula. Ez, zein konversazio bai, orduan guk ere, adibidez hori gure failozat hartu genuen, ez? Ze garrantzia ematen egun guke gure hizkuntzari, ez azkenen beti, bertzik irauzten du, erdarak irauzten du, hori niri gertatu azait, adibidez niri erdara zikenean batek, azkenen nik aldatu dut behin gehiagotan erdarara. Eta galdera hori ez, ateratzen, zertaz aldatzen dugu guk eta bertzik naiz eta jakin euskaraz, zertaz egin du erdaraz eta guk ere segitzen diogu. Bitxia bukatzen ari gara, bitxia suertatu zaite Aramaioko kasua, batez ere Aramaioko kasua ezagutzen nuen gutxi ora bera, baina alderatuta Markinarekin. Hori oso bitxia iruditu zait. Bueno, ez dakit izango da Arrasateko eragina. Hori esaten dute batzuk. Hori esaten ziguten guri behintzat. Ez Arrasate oso polita eta itxusia dalako, baizik eta herri handi bat dala, ez da, eta... Bai, eta makarrismo puntu hori bebadaka Arrasatek eta gazte asko bai daltzen dute gaztelania Arrasaten ez da egite, nagusiagoa edo beste estatus moduan lortzeko, eta igual Aramaiotik jaizten dianean Arrasatera ikastea kontagiatzen da. Oñatin? Oñatin kontrakoa. Bueno, kontrakoa, euskaldunak dira, bai. Markinako kasua bezala. Bai. Bueno, eski Markinan da hori, gaztelaniaz ez dakitela. Eta Oñatin? Oñatin bai. Oñatin bai, biek. Bai, biek. Biak bateratzen dituzte. Bai. Ere dutzat, ardaiteke? Hombre. Hori izango litzateke egokiena, jakitzea gaztelania, baina... Euskara, baina erdera ondo mintzatzea. Hombre. Uka abantaia hori daukagu, gaztelania ikasteko aukera daukagula. Bai. Elean hitzak izatekoa, eta azkenean abantaia bada. Eta ingelesa badakizu, hobe. Gero eta hizkuntza jago, Bueno, euskara da nire aukera. Noiz izango da horrengoa orain? Edo uste duzue luzerako jaioko dala, edo jaio dala, edo ez? Bueno, ez daukagu ideiari. Esperientzia polita izan da, baliogarri izan da. Bai. Lehen blankak esan dagoena, errealitate ezberdinak ezagutzeko. Hori eta bat ez hausnartzeko gure artenaz. Hemendik ez dugu gauza ondirik lortuko, baina hori zean elkartu ginenak, hausnartzeko eta... Bai, pero dezagun datu. Gainera pasagen, hori da, gainera. Beraz, principioz, aurkeztuko duzue proiektua beste bat egiteko. Bai. Igual sakontasun gehiago, eta bueno, aldaketak baina bai interesatuko, orduan, bueno, animatuko dira, badaukagu ja jentia, orduan ja presioa egintia falta da. Beraz, jendia badau. Bai, interesata bai. Eta egiten dira harremanak gehien bat, e-mailen bidez, telefonos, edo nola erabiltzen duzue sare hori. Korreo elektronikoa, bai. Eta gero jakitzen baduz norbait ez da la oso tentu e-mailakin, beti. Eta albideren bat edo baten bati interesatzen baldin bazaio edo hitz egin dugun guztia, horren gainean zeo zer gehiago jakin nahi badu, edo zuekin hitz egin nahi badu, edo zeo zer planteatu nahi badizue. Bueno, printzipioz daukaue Eusko Ikaskuntzako Gazteria Saileko helbidea,
izango dala bain geratu naiz txui. Eigazte uste dudala, eigazte.com eta gero bestela badaukagu Eusko News Gaztea, hor kaleratuko da alde berezi bat begiratu ditugun gauzenak, eta ditugun ondorioen gainean. Eusko Newsen barnean badago tarte bat Eusko News Gaztea beste astekari bat, eta hortze ale, ostiraletan kaleratu da. Orduan aurre ikusita dago abenduan kaleratzi ale bat, baina jaso ditugunak bertan kaleratzeko. Hori da gaztea.euskonews.com. Oso ondo. Hau da ekimena, euskara da nire aukera, eusko ikaskuntzaren barruan jaiotako ekimena, eta gazteriaren ingurukoa, gazteria zaila bultzaturikoa, beraz, eskerrik asko egindako lanagatik, eta eskerrik asko gure entzulekin egoteagatik batarte honetan. Beraz, Blanca López de Juan Abad, Julenen Maia Bazlo eta Zurine Bele de Mendizabal, iruei, eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta entzule, badakizue, datorren asteburuan, hemen egongo gara berriz. Radio Vitorian, Eusko Ikaskuntzaren inguru berri batean. Aio!